Oindala 3 urte hasi zala gure lanak rugby taldeakin, eta beste arlotan, gure komarkako beste herri batzuetan ere, arraunean eta futbolan pixkat jardun geha aleginak egiten, ez da erresa, zeatik modalidade asko dira eta orduan ezin du danoi babestu, baina bai behintzat talde espiritua guretzat ikusten dugun talde ezberdin batzuk kiroletan, bai talde espiritu hori eta baita gazte jendiakin kantera lan hau egitea. Enpresa bat gara, umeen aurkitxoak egiten ditugunak, eta horregatik beti umeekin bere eguneroko bizitzan involukratu nahi dugu. Beti izan dugu lagun asko Zarauzko rugby taldean, eta bai behaiek esan da, eta baita gure goguak behaiekin taldea bultzatzeko eta zerbait senduago egiteko ala jardun ginen, ala hasi ginen, dela 3 urte, eta espero dugu urte askoako izango den, behintzat aldeguna bultatzeko.